Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi eta ongietorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Azaroak 28 dugu gaurko asteartea eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Pipilean dagoen Altsasuko kasuaren barne Altsasuko gurasoetako bat izango dugu. Espetxean dagoen Adurren ama Isabel Pozueta eta gaiaren inguruan arituko da. Bestalde musika kontuak izango ditugu mintzagai eta horretarako Beira taldeko Jon Martin eta Gari Amundarain izango ditugu. Pasaden astean azaroaren 21ean diska berria kaleratu zuten, Brailean izenekoa, eta horren inguruan ere hitz egingo dute. Baina horren aurretik betiko edukiak izango ditugu, beraz, has gaitezen beti bezala efemerideekin. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1814 urtean Londresen The Times egunkaria lurrun makinarekin inprimatzen hasi zen. Horrela inprimatutako mota horretako argitalpenean lehendabizikoan bihurtuz. Era berean 1980 urtean Erresuma Batuan herrialde berberean Margaret Thatcherrek lehendakaritza utzi zuen. Herrialde horretan, postu horretan egondako lehendabiziko emakumea izan zen eta baita urte gehien postu horretan egondako pertsona ere. Magazinarekin aurrera egingo dugu gaurko eta aste honetako agenda ikusiz. Gaur arratsaldeko 6:30 elkar Megadendan diska aurkezpena eta kontzertu akustikoa Berri Txarrak taldearen eskutik. Infrasoinuak diska aurkeztuko dute eta doakoa da. Gaur ere arratsaldeko 8:00 Terminal Tabernan beste kontzertu bat Bertsoaroa programaren barne. Bi bala, doakoa. Bihar goizeko 9:30 aurrera egun osoa iraungo duen ospakizun lokalak ospatuko dira. San Saturnino, Iruñean, doakoa. Bihar arratsaldeko 6:00 eta geroxeago 6:30 Baluarte Jauregian ikuskizuna paiazoak Pirritx Porrotx eta Marimototx borobilean ikuskizunarekin. Sarrera 7 euro balio du. Ostegunean arratsaldeko 7:30 Kondestable Jauregian proiekzioa eta hitzaldia. Los sucesos de Montejurra, doakoa. Ostiralean arratsaldeko 8:00 Baluarte Jauregian musikala. De Mode Quartet taldeak musikal guztiak edo ia ikuskizuna aurkeztuko dute eta sarrera 12 eurokoa da. Ostiralean gaueko 10:00 Zizur Nagusiko Kulturetxean Idiot Show musikala ere eskainiko da. Sarrera 8 euro. Eta ostiralean egun berean geroxeago gaueko 9:30 Central Cafe Antzokian Iseo Dodo Sound and the Mouse Hunters kontzertua. Sarrera 13 euro. Egunkarietako azalak aztertzeko unea iritsi da eta beti bezala has gaitezen lehendabizikoz Diario de Navarra egunkariarekin. Azaleko argazkian Sanferminetako bortxaketari erreferentzia egiten dion marrazkia daukagu eta hurrengo lerroburua laguntzen dio. Fiskalak ez du zalantzarik bortxaketa egon zen eta neskaren kontaera koherentea dela nabarmentzen du. Ondoan bi berri. Nafarroako alderdiek hitzarmena defendatzen dute, hori da lehendabizikoa, eta bigarrena Osvaldo Peinado lan espazialen buruaren hitzak ditugu. Espazioari esker, interneta edo oinetakoak bezalako gauzak ditugu. Behek aldean, parlamentuak PSNek proposatutako lan eskaintza publikoaren zerrenda bakarraren kontrako lege bat eztabaidatuko du. Diario de Noticias egunkarian. Goikaldean lerroburu nagusian fiskalak Sanferminetako bortxaketa antolatuta eta neskarengan neska ikaratuz gauzatu zela adierazi du. Azaleko argazkian bikaintasunari saria lerroburua ageri da eta Nafarroako bikaintasun sarien irabazleak agertzen dira. Eskuineko zutabean 5 berri ditugu. Lehendabizikoa, hezkuntza 21 milioietara igo du diru hornidurako inbertsioa.
Bigarrenean, talde guztiek hitzarmenaren aldeko ilarak ixten dituzte. Hirugarrenean, ezkerrak aldaketa hausten du bere zerrenda bakarrekiko kontrako iritziarekin. Laugarren berrian, Barkosek kanpion oloriz eta atadilen ekarpenak defendatzen ditu. Eta azkenik, Buztintzuri eta Arrotzapea komunitate polizia izango dute. Gara egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian, fiskalak ez du zalantzarik Sanferminetako bortxaketari dagokionez. Alboan, ELA eta LAB, Confebask eta PNV-ek nahi zutena dutela diote. Azaleko argazkian porrotz paiazoa daukagu hurrengo lerroburuarekin. 30 urteotan asko hazi baina zahartu ez diren paiazoak. Eta azkenik bekaldean, Frantzia intsumisoko A-kotarak elkarrizketa egiten zaio eta bere hitzak dira lerroburua. Familiarrei entzundakoa asko hunkitu zidan. Berria egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, ernalkuntza lagundua andrazko guztiek erabilia ahal izango dute osasun bidean. Hor, azaleko argazkian Carlos Bakaikoa biktimen abokatua ageri da Sanferminetako bortxaketari dagokion berri batean. Beherago lerroburua daukagu, fiskalak frogatutzat jo du 5 gizonek neska bortxatu zutela. Eta alboko zutabean berri asko ditugu, lehendabizikoa Baiona Angelu Miarritze aldean euskaraz aritzeko 800 lagun elkartu dituzte. Beherago, zerga erreforma honetxi eta aurrekontuei baietz esateko prest dago PP. Beherago, ELAk eta LABek salatu dute 4-3 ez dutela sozietate zerga pagatzen. Bukatzeko ikus dezagun Euskal Herria Irratiko webgunea. Ezkerrak zerrenda bakarraren kontra egin du UPN, PP eta PSN-erekin batera. Honen ondoan, garbitzaileen omenezko murala markotu du udalak Arrotsapean. Beherago, 5 akusatuen azken hitzekin eta euren abokatuen ondorioekin amaituko da epaiketa. Honen alboan, Euskararen astea ospatzen ari dira eta horretarako egitarau zabala antolatu dute. Eta azkenik, hostelik ez dute alde zaharrean nahi. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki. Hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Goizean nahiko giro argia eta arratsaldean euritara egingo du. Goizean hotz egin du izotza botaz txoko askotan, hainbat bailaretan behe-lainoa pixka bat sortu bada ere lehen ordutan desegin eta oro har goizean zeruan nahiko txukun geratu da. Temperatura maksimoak 14 graduren bueltan ibili dira. Egunak aurrera egin ala egoera aldatuz, kostaldetik fronte bati loturiko lainoak sartuz joan dira eta arratsaldean euritara egingo du. Ipar partean batez ere, eta zaparrada mardulenak iluntzetik aintzinera botako ditu. Hegoaldera euria gaualdean iritsi da, arratsaldean, haizea ipar mendebaldetik finkatu eta indartu egingo da, gauean elur maila 1100 metrotara jaitsiko da.
Asteazkenean euria eta elur maila 1000 metrotik behera kokatuko da. Ipar partean pilatuko da litro kopuru handiena, goiz partean batez ere, eta tarteka zaparrada mardula botako ditu. Arratsaldean eta gauean prezipitazioa Kantauri isurialdera mugatuko da batez ere. Elur maila jaitsi egingo da, goizaldean 1000-1100 metrotara kokatuko da eta gauean 600-800 metro inguruan ibiliko da. Haizeak iparraldetik joko du eta temperatura dexente jaitsiko da, eguneko altuenak 10 graduren azpitik geratuko dira. Ikus dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Berriozarrekin hasiko gara. Euskarazko udalekuetan parte hartzeko diru laguntzen deialdiaren ebazpena. Diru laguntza jasoko duten pertsonen zerrenda ikusgai dago udalaren webgunean. Ukatua duten pertsonek postaz jasoko dute ukapenaren arrazoia. Edozein argibide behar izanez gero, udaleko euskara zerbitzura jo, 948-000-35 telefonora deitu edo euskara@berriozar.es helbidera idatzi. Bestalde, 2017ko lurraren kontribuzioa egiteko epea irekita dago, bigarren seilekoa. Lurraren kontribuzioa, ekonomia jardueren gaineko zerga eta 2017ko pasabideak borondatezko ordainketa egiteko epea irekita dago azaroaren 30 arte. Xehetasun guztiak Berriozargo udalaren webgunean. Berriozargo Natur Eskolak helduentzako jarduerak antolatu ditu udaleko euskara zerbitzuarekin batera. Informazio eta xehetasun guztiak udalaren webgunean. Berriozarko haur eskolako garbiketa eta jantoki laguntzailea izateko kontratazio zerrendako onartuak argitaratu egin dira Berriozargo udalaren webgunean. Berriobeiti herriarekin jarraituko dugu. Familia gehi euskara zikloa azaroan. Berriobeitiko euskara zerbitzuak euskararen inguruko famili ziklo bat antolatu du euskara hurbildu nahi duten familiei informazioa eta formazioa hezkuntza emateko. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Albisteekin jarraituz Burlatan hau dugu. Hilerri epea betea duten hilobien zerrenda ikusgai. Burlatako udalaren webgunean argitaratu da eta Kolumbario eta Lur eta Horma hilobien zerrenda. Epea 2017ko azaroaren 30 arte zabaltzen da gorpuzkinak aldatzeko edo aipaturiko hilobiak berritzeko, ordenantzak xedatzen dituen kasuetan. Bestalde, Burlatan 2017an kultura jarduerak egiteko diru laguntzen deialdia zabaldu da. Oinarriak kulturetxean jaso ahalko dira patronatutako batzordean onetsi eta laburpena Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren. Hortik aurrera www.burlata.esen eta epea abenduaren 7an bukatzen da. 26. Hiru herri krosa. Abenduaren 3an goizeko 10 eta 4 Burlatako 26. Hiru herri krosa ospatuko da. Xehetasun guztiak udalaren webgunean edota www.hiruherri.com webgunean. Iruñeko berriekin bukatuko dugu. Príncipe de Viana zinema zaharrean zeuden horma pinturak kondestablearen jauregian gaur ikusgai. Pantailaren alboetan zeuden bi horma pintura hoiek eta kondestablearen eskaileren apaingarri izango dira gaur. Eduardo Santoja Rosalesen pinturak Iruñako udalari eman zaizkie doainik. 1902ko argazki batean oinarritutako horma irudi batek ongietorria egingo du alde zaharrerako sarrera batean. Aintzinako Arrotxapeako portalaren 1902ko argazki batean oinarrituta dago obra eta ongietorria egiten die zamargileen zubitik alde zaharrera sartzen direnei. Arraun elkartean margotuta, turismoko plan estrategikoaren helburuen barruan sartzen da, turismo jasangarriaren aldeko apustuan. Iruñeako udalak bere babesa adierazten du Gamesa konpainiako langile guztiei. Udalak bere babesa erakutsi nahi izan du adierazpen konstituzional baten bitartez. Bertan gainera gobernuari Gamesako postu horiek mantentzeko posibilitate guztiak kontutan hartzea eskatu egin diote. Eta azkenik, bozeramaileen batzordeak ostiralean Egipton emandako atentatua kondenatu egiten du. Bozeramaileen batzordeak ostiralean Egiptoko herrialdean emandako atentatuaren kontrako jarrera erakusten duen bi deklarazio onartu ditu. Bertan gertaera kondenatu egiten dute eta biktimiekiko babesa adierazi egin dute. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea.
Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Mantenimendu lanetarako teknikaria behar da Iruñan, goi mailako elektromekanika ikasketak dituena astelenetik ostiralera, noizean behin asteburuetan. Interesatua bidali kurrikulunak proc.select.batbederatzi-lauzazpi@gmail.com elbidera. Ekoizpen kontrolerako langile bat behar da Arazuri Orkoienen, ingenieritza tekniko ikasketakin, goiz eta arratsaldezko txandetan aritzeko. Interesatua bidali kurrikulunak patriziabialle@navarpluma.com elbidera. Arraindegi batean Eguberrietako kanpainarako langilea behar da, 36 ordu astean, goizez eta arratsaldez, gutxienez 9 hilabeteko esperientzia horrelako lanetan. Interesatua bidali kurrikulunak personal.bosiru@makro.es elbidera. Jolas makinarien konponketa mantenimendu, diru jasotze, garraio eta instalazioetarako langilea behar da. Goizez 9 ordubitara, arratsaldez 4 7:00. Soldata urtean 15.000 euro. Interesatua bidali kurrikulunak setien@cirsa.com elbidera. Erizaina behar da, lan ordezkapenerako lanaldiaren 175 egiteko, lantokia Zizur Txikian. Interesatua bidali kurrikulunak ferminreta@aspacenavarra.org elbidera. Ingelera irakaslea behar dira, 2 langile, 2017-2018 ikasturtean enpresetako langilei erakusteko. Goizez, eguerditan edo arratsaldez. Lantokia Zizur Nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfl-gidoialingua.com elbidera. Sukaldari laguntzailea behar da, 35 ordu astean, ikasketa maila, lanbide heziketa edo ostalaritzan esperientziarekin. Lantokia Itaroa Merkatal Zentroan. Kurrikuluna bidali marianaiturria@hotmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera.